Jendea ona etortzen danean jakin behar duena da parke Aizkorri Aratz Parke Naturalaren bihotzera. Ailegatzen dela, justu Arantzazu Parke Naturalaren, Aizkorri Aratz Parke Naturalaren zentruan. Dago horregatik askotan esaten dugu bere bihotzera ailegatzen dela. Parkea zabala da, handia da, eta ate desberdinak baditu, baina Arantzazu ate nagusia bezala edo konsideratzen da. Gipuzkoan, esan beharra daukagu parke naturala handiena dela, eta inguru zabal honetan hainbat bitxikerik, balio naturalak eta kulturalak aurkitu daitezke. Jakin beharra daukagu, azkeneko aurre historiatik eta gure arbasoak eta inguru hauetan bizi izan dutela, eta denboraren poderioz hainbat urratsak eta hainbat aztarnak utzi izan dituztela. Horregatik, nolabait parke natural honetan askotan aurkitzen edo adierazten duguna da balio natural eta kultural horiek nola egiten duten bat, eta gure gizakiok utzitako aztarn horiek interpretatu egiten ditugu. Alde batetik, interpretazio zentro honetan 500 metro karratuko interpretazio zentroa da, eta bertan bizita autogidatu bat egin daiteke, baina era berean ere bizita gidatu batean nolabait azaldu egiten ditugu parke natural honetan aurkitzen diren elementu garrantzitsuenak. Eta elementu guztien artean batzuk aipatzearren, nik aipatuko nituzke bi jarduera ekonomikoak, bata artzantza eta bestea basogintzan. Bien artean gizaldiz gizaldi nolabait modelatu izan dute paisai hau, eta beraiei esker gaur egunen eta ikusten dugu paisai eder hau.